Abendualdi bigarren domeka honetan, Sortzez Garbiaren Mariaren jaia ospatzen dugu, abenduaren 8ko jaia handia. Eta entzungo dugun irakurgaietan ikusten dugu, entzuntxarreko izateak emon dutzo hasiera salbazinezko historiari. Abendualdian, Maria Sortze Garbiaren eguna ospatzen dihar dugu, gure seminario eguna be ospatzen dugu. Abendualdia itxarotaren aldia da. Eta bere seme Jesukristoren etorraren zain dagoen Maria Birjina da, itxarote horren eredu. Salbazinoren historiaren ibilbidea jo esker, lehenengo pertsonak entzuntxarreko izan zirela ikusi geinke. Zeren jangoikoaren esan egin. Eta hori, kreatzaileak bere izakiei jarritako debeku bakarra urratzea baino gehiago da. Kanpoko elementuak, sugea, kapituluetako hizkuntza mitikoaren arabera, juratu pertsona jangoikoaren antzeko izan gura dauala erakusten dau, desobedientziak. Hau da, jangoikoaren izaera bere egin gura dauala, eta paltasunez eta eskeronez izaki izatea ez dauala onartzen. Jangoikoaren pedagogia beste modukoa da. Jangoikoak ez ditu bere izakiak txikitzen. Ibilbide pedagogikoari ekitzen dutxo Israel herriagaz. Egipton jasandako morroia txatik atara, eta hasi barria dauan askatasunaren eziketan dau, jatorria pedagogia horrek. Israel aukeratzen dau. Ikustera liburuko 20. kapituluan ikusi dugunez beragaz itun egiteko, eta itun hori jakiturizko bidia da Israel herriaren bihotza ezteko. Urariak azetzeko irrikaritik. Jaberen gan uste osoa izatera, oda, fedea igaro daiten. Israel itxaropena sustatzen daben agintzariak, profeten bidez, jangoikoak Israel ezi egin eban, eguneroko bizitzako egoerak kudeatzeko, gauza egiten, zuzenean bihotzean, idatxeteko itun barria aginduz. Lehenengo itunean idatxetakoa makina bat bider, urratu ebeneta. Jainkoak agintari egiten dauanean beti beteten dau, dana dala paltasunez jokatu behar dugu. Jangoikoak berak ekimena izan, eta berak erabaki daian noiz bete. Maria da zorionekoa, eta jangoikoak itun zaharren egindako agintzak bete egin ebazan, Kristo Jesusengan baina gizon eta emakumeok agintzari horretan, sinistu ahal izateko, jangoikoa Maria aukeratu eban. Honek askatasun osoz baiezkoa emon ondoren, gure izaeran aragitako jangoikoaren semearen ama izateko. Agintzarian betetea, abendualdian ospatzen duguna. Eskerrak emundo igusan jangoikoari, Maria gaitik. Maria jangoikoaren agintzari hau da, Kristo Jesusen ama izango zala, egindako proposamenari, esateagatik onako berba zintxoakaz. Hona hemen jaunaren mirabea, gertabeki zeu dinosunlez. Bera, zerbitzari lez, maitatzeko kapaz dala erakusten du. Bere borondateagaz egiten du. Berak erengutu egitungo da gure alde bera maitatzeko baietza motentzo. Jangoikoaren potere guztietan, izaki baten baietzaren zain dago. Berak ez dau behartuko. Berak behar dau bere askatasuna. Berak behar dau gure askatasuna. Jangoikoaren barri ona emoteko eta munduan zabaltzeko. Hoi jainko, egoitza egokia prestau zentzan zeure semeari, Maria Birjinaren Sortzez Garbiaz, eta honen semearen eriotxa horrekusirik, garbi gordezen duan pekatu guztitik ama, egizu. Maria Birjinaren otoitzari esker, geu ere zeuana garbi heldu gaitezela. Otoitzonen hasieran, ama Birjinaren komsesino Sortzez Garbia ospatuko dugu adierazten dau. Gertaera hau, jangoikoaren semearen etorkizuneko jaiotzagaz erabatun lotuta dagoanez, holan, ama pekatutik babestuz, bere semearen txat bizireko duina egin dau jangoikoak. Aldi berean, intersesora bat emoten duzku. Jangoikoaren aurrean, egunein baten, harimetan pisatzen da, guztiaren garbiketara iritzea ahal izateko. Jainko guztiduna eta rukitzoa. Lur honetako gauzen arduria ez daigula eragozpen izan,
Zure semeari bidera gogotsu urteteko eta eroan gaizuz jainkozko jakituraren irakaspenez zure semearekin bat egitera. Aste honetan otoiz bat gehiago dago. Hau da, abendualdiaren bigarren domekako lehenengo otoitza. Eta fededunen edo herri otoitzaren amaieran ipintera eskatzen du liturgia. Eta gainera, harreman handia deko sortzez garbiaren jaia gazpe. Joangoiko aberatza dan erruki hori Virginiaren konzesio sortzez garbia agitzen dalako. Joangoiko ere bila urten eta egun batean bere bizitzan bete-betean parte hartzeko abia puntua erakusten duzku, edo, hobeto esan da, helmuga erakusten duzku. Hona hartu jauna, Maria Virginia doatzoren sortze garbiaren festaburu ospatzean, eskaintzen dutxugun opari salbagarria, eta bera horretia sartutako zure graziari esker, erru guztitik libre izan zala autortzen dugun lez, libratu gaizuz geu ere haren otoitzaren laguntzaz pekatu guztitik. Oparen gaineko otoitzak honek Andra Maria Virginiaren sortzez garbiaren jaia dau ardatz. Doaien aurkesten duguz, berben bidez eta konsagrazioaren kinoa Kristoren gorputz eta dola bihur daitezen. Ama Virginiaren sabelean egon zanak bere ama erakusten duzku. Bere familiaren parte izan gaitezen. Eta bera, intersesora moduan beha agertzen da, batean zeruk ondasunan parte arte degun. Maria bitartekari lez ikusten dugu eta guretzat hau oso importantea da. Maria Virginia txito gatzua, jatorrizko pekatoren kutsu guztitik garbi gordezen dualako, eta zure graziaren batea zedertu. Zure semeari ama bardin bakoan moteko, eta arengan adierazoteko elizaren hasiera. Kristoen emaztea, tximurrik eta errubi bakoa, eta guztiz ederradan eleizaren hasiera. Izen ere, Virginia garbi honek emon behar duzkun semia. Gure pekatoa garbituko zituan bildotxerruakoa, hau zebera aukeratu zenduan guztien artean. Zure herriaren txat grazia lortzeko laguntzai eta santutasunaren eredu miragarria. Solenidade honetako prefazioa da, berezkoa da. Izen politik jaturko ama Virginiaren sortzez garbiaren gaurko jaioretan erdigunea. Jangoikoaren semearen ama izateko, prefazio hau ama Virginia gutariko bakotzaren txat dagoen esanaiaren laburpen bat da. Pekatutik salbao izan da, zana da. Goian geruak esan eban lez, graziasko betea saria ala zeu, ama, jangoikoaren ama eta aldi berean gure ama. Mariaren amatasun hori jaunaren eta bere eleizaren arteko esponsabilitate gizabea agertzen da. Hainbeste lekutan berba egiten dan garbiaz non gogorazen baitzaigu, bera izan dela munduko pekatu kentzen dagoen bildotxa ekarri da eskuna. Amak ekatzen duzku semea mundura gure artean bizitzeko, aldi berean gutako bakontzarentzat bitartekaria eta bokotua da. Jainko gure jauna, Maria Virginiaren sortzea jatorezko pekatutik garbi gordezen duan miragarrero. Hartu dugun sakramentu honek osatu da izala gugan pekatu horren zauria. Hartu dugun sakramentu honek aldi eta gabi izaten dau gogoratu behar dagoala jangoikoaren sakramentu ekarri dagoala. Sakramentu horrek guregan graziaren ekintza konpondu eta indartzen dau. Da Kristo bizi gura gaituen les bizitzeko bidea erakusten deuzku. Gure kristino bizitzarako bere amaren eredu erakutsiz. Aste hona izan eta disfruteu eredua, Mariaren eredua geure bizitzen.